Kaixo denoi, ongi etorri enpresarian telebistara. Gaurkoan Laneki elkartea ezagutuko dugu. Bai euskarari ziurtagiria du Lanekik, zerbitzua eta lana euskaraz maila, eta lanbide heziketa indartu eta hobetzeko lanean ari da. Nagusiki, eskolarako materiala eta baliabideak sortu, partekatu eta kudeatzen. Dena dela, elkartaren inguruko argibide hobeak emango dizkigu, Lanekiren koordinatzaile Olatz Imazek. Kaixo, Olatz? Kaixo, egun on denoi. Ongi etorri enpresarian telebistara. Eskerrik asko gonbidapenarengatik. Konta iguzu, Olatz, zer da Laneki eta zertan egiten duzu lan? Bueno, ongi adierazi duzun bezala sarreran, lanbide heziketarako ikasmaterialak sortzen ditugu Lanekitik. Euskaraz klaseak eman ahal izateko, gure irakaslei eta ikaslei ematen dizkiegu baliabideak euskaraz lanbide arlo guztietarako. Eta modu digitalean partekatzen ditugu, horretarako daukagu webgune bat. Webgunea da jakinbai.eus eta bertan dago sortutako material guzti-guztia. Baita ere webgune horretan aipatu behar da hiztegigintzari ere egiten diogula arreta eta bertan lanbide familia guzti-guztietako kontzeptuak eta terminoak dauzkagu hiztegi kolaboratibo batean. Hiztegi horretan, momentu honetan, zuek pixka bat ideia bat egiteko, 13.800 kontzeptutatik gora ditugu. Eta lehen aipatu ditugudan materialak berriz, 1.150 materialetatik gora guzti-guztiak lanbide familia guztietakoak. Esan liteke, momentu honetan lanbide heziketarako eta baita ere euskerazko lan arlo guztietarako erreferentziazko webgunea dela gurea. Beste arlo bat ere lantzen dugu, maila txikiago batean, baina lanbide heziketa duala euskaraz bultzatzeko egitasmoak egiten ditugu. Eta bertan parte hartzen dutenei ere baliabideak ematen dizkiegu. Eta baliabide guzti horiek webgune atari batean dauzkagu. lhdualaeuskaraz.eus atarian. Olatz, aipatu dituzugu gutxi gora bera, zuen lan arloak, errepikatu diguzu, berriz webgunea nola zan? Jakinbai.eus. Hori da lanbide heziketako materialen webgunea. Eta duala euskaraz baliabideen webgunea, lhdualaeuskaraz.eus webgunea. Hori da, orduan bi webgune horietan zuen lanaren berri izango dugu. Ez dakit urtez urte, zein garapen izan du euskara ikasten ari den ikasleen kopuruak lanbide heziketan? Denok dakigun bezala, hezkuntzan euskarazko ereduek gora egin dute hasierako etapetan, bai lehen hezkuntzan eta bai bigarren hezkuntzak eta horrek eragina du lanbide heziketan, bete-betean lanbide heziketan ere igoera nabarmena izan dugularik azkeneko 7 urtetan ia bikoizteraino. Momentu honetan, goranzko joera horrek jarraitu egingo duela aurreikusten dugu, eta horrexegatik behar beharrezko ikusten dugu gure lana, baliabideak ematea euskeraz ikasi aldezaten matrikulatuko diren ikasle berriek eta baita ere lanbide heziketako ikasle horiek lan mundura euskaraz ondo prestatuta joan ditzezen. Euskara badelako talentuaren ezaugarri bat eta gure ingurune honetan bizi garen lekuan behar beharrezkoa dugun hizkuntza. Hain zuzen ere, LH duala euskaraz ekimenarekin, praktika horiek euskaraz egitea bultzatzen duzu, ezta? Zer dago, aukera gutxi euskaraz egiteko praktikak edo zela ikusten duzu? Aukerak badaude, momentu honetan, esan liteke 12.000 ikasletik gora izan ditugu iazko ikasturtean lantokietan euskaraz egonaldi horiek egiten, eta kopuru esanguratsua da, ezta? Eta baina ezin gara hor geratu, badakigu urtez urte ikasleak euskaraz prestatzen ari den ikasleak ere gora egiten duten einuen, eta egonaldi horiek ere gero eta gehiago dira, lankidetza gero eta handiagoa delako ikastetxe eta enpresen artean,
Orduan hor, aurrikusten dugu, gero eta ikasle gehiago joango dira lantegietara, eta hor, nahi duguna da, honek ere euskarazko egonaldi hori bermatzea. Eta horretarako, instruktore euskaldunak behar ditugu. Instruktore euskaldun horiek enpresa askotan badaude, baina ez daude identifikatuta. Orduan, beharko duguna da, hori ondo koordinatu. Bai enpresa barruan, ikastetxeekin koordinatuta, kopuru horrek gora egin dezan. Baina, esaten dizudan bezala, aukera horiek bideratu egin behar ditugu. Baina aukerak badaude. Eta pixkanaka horretan ari gara. Euskal hiztunak gora egiten duten nenean, enpresetan ere instruktore euskal hiztun gehiago izango ditugu. Hau kate bat da. Eta, hori da identifikatu behar duguna. Ikasle euskaldunak, instruktore euskalduna izan dezaten, sistematizatu, eta, denon artean, lortuko dugu horrela izatea. Gaur egun, zenbat enpresak parte hartzen dute, zuen sare horretan? Azkeneko 4 urtetan, 4.600-dik gora lantokitan egin dira enpresa egonaldiak euskeraz. Lantoki esaten du enpresak dira, erakundeak, elkarteak, lanbide zikloak, lanbide ziklo horietako aniztasun guztia gero enpresa egonaldi horietan isladatuko delako. Esan liteke, Gipuzkoa dela hori bermatzen den lurralderik nagusiena. 2008-etik gora lantokietan egiten delako. Bizkaian ere 1.200-etik gora eta Araban 300-etik gora. Hemen lurralde bakoitzak bere lanketa propioa egin beharko du, baina egia da kopuru hauek esanguratsuak direla eta enpresa hauek edo lantoki hauek erreferentziazkoak direla gure lurraldean. Duela gutxi sari banaketa ere egin zenuten, ezta? Zer saritu duzu ekitaldi horretan eta zein jaso du saria? Aurrerago, aipatu dudan bezala, hemen lankidetza bat egon da. Eta lankide guzti horiek dira 3 arlotakoak. Batetik daude ikastetxeak, bestetik ikasleak berak, eta baita ere lantokiak. Eta ekitaldi honen bidez, 3 egiten duten lana errekonozitu nahi izan zaie. Eta baita ere, nolabait ikusgarritasuna eman, lanbide heziketan duala euskaraz egin daitekeela, gizarteak ikus dezan eta 3 eragile nagusi horiek ahalbideratzen dutela guzti hau. Orduan, 2. edizioa izan da urtengoa, eta nolabait nahi izan ditugu errekonozitu nahi izan dugu eragile horiek egiten duten lana, eta gizarteari emango dioten eta ematen dioten aukera hori. Orduan alde batetik, ikasleak saritu ditugu, eta hor lehiaketa bat egon zen, LH duala euskeraz egunean behin lehiaketa, eta Aner, Regoi eta Talia izan ziren irabazleak. Zubiri Manteo eta Arrobiako ikastetxeko ikasleak. Eta hoiei eman zitzaien diru txeke bat, sari gixara, eta beraiek ere sentitu zezaten errekonozimendu hori. Bestalde batetik enpresak funtsezkoa dira, eta enpresa horiekin lankidetzan ari diran ikastetxeak. Orduan, aurten 3 oroigarri banatu dira, eta Adarra Lantresnak, Erreka eta Amestoia Anaiak SL enpresak izan dira oroigarria jaso dutenak. Baina enpresetara ikasleak bideratzen dituztenak eta hau guztia koordinatzen dutenak ikastetxeetako arduradunak dira. Dual arduradunak, tutoreak, zuzendaritzateko taldeak eta irakasleak. Eta orduan, ikastetxe hauetara lankidetzan aritu diren enpresa hauekin lankidetzan aritu diren ikastetxe horiei ere eman zaie saria. Eta kasu honetan izan dira Usurbilgo lanbide heziketako ikastetxe integratua, EASO ikastetxe integratua, Don Bosco lanbide heziketako ikastetxe integratua eta Mondragon Goi Eskola Politeknikoa.
Esan bezala, beste guztiak ere, beste ikastetxe pila bat daude proiektu honetan ikasle eta enpresa, baina, egiten dugu aukeraketa bat, eta edizio honetan, hauei eman zaie ikusgarritasuna. Hasieran esan duzu, ezta? Jakinbai.eusen duzuela materiala euskaratzen eta euskaraz dauden horiek biltzen egiten duzuen lan horren erakusgarri, ezta? Biltegi horretan, zertan da momentu honetan proiektu hori? Proiektu hau beharrezkoa da lanbide heziketarako. Irakasleek eskaerak egiten dizkigute beharren arabera. Ja, badaukagu korpus handi bat, esan dugun bezala, Lanekik 20 urte daramatza lanbide heziketako baliabideak sortzen eta partekatzen. Korpus hori badago, baina jarraitzen dugu beharrak aztertzen irakasleekin batera, eta irakasleek egiten dizkiguten eskaeretatik abiatuta, egiten sortzen ditugu materialak. Bai testu liburuak eta azkeneko urtetan indarra hartzen ari dira baliabide digitalak baita ere. Pixka bat, metodologiak ere aldatzen ari dira ikaskeletan eta horretara egokitu egiten gara. Eta zierronkak eta baita ere sortzen ditugu eta horietan egokitzen diren baliabideak sortzen ditugu klaseak euskaraz eman ahal izateko. Lanekik egiten dituen itzulpen lanak, askotan testu liburuak izaten dira, eta beste batzutan, irakaslek ere partekatzen dute beraiek sortutako materiala. Bai bideotutorialak, bai sortu dituzten apunteak edo liburuak, baita ere, egiten dituzte, eta hor guk eskaintzen dugun laguntza izaten da, iralerekin elkarlanean, material horiek bideratzen ditugu zuzenketak hizkuntza, egokitasun zuzenketak batzuk egitera. Eta lortzen dugu materialak izatea bai metodologikoki, bai eduki aldetik, irakasle espezialista batek lanketa bat egin du eta kurrikulumarekin bat datozten materialak sortzen dira, baina bestetik hizkuntza aldetik baita ere berme bat lortzen dugu. Eta horrela, iralerekin elkarlanean, beste hainbat eta hainbat material sortzen dira. Horretarako, lantaldeak ere sortu izan du dira. Irakasle batek baino gehiagok parte hartu nahi baldin badu proiekturen batetan, eta elkarlanean baliabideak sortzeko proiektuak baita ere bideratzen ditugu. Horietako baten adibide izan da, lan prestakuntza eta orientabiderako egintzen materiala, eta horrekin egintzen webgune oso bat, aurkezpenekin, bideotutorialekin, jolasekin, eta abar, eta dena euskaraz. Eta iaz, hildo beretik, koordinatu genuen enpresa eta ekimen sortzailerako materiala. Eta hor, beste 25 bideo sortu dira, aurkezpenak eta ekinbira proiektua da hain zuzen ere, eta bai eziraulen eta bai ekinbiran webgune propioa dituzte. Balda eziraul.eus eta bestea ekinbira website-a. Orduan, proiektuak ere koordinatzen ditugu irakasleak elkarrekin lanean ari daitezen. Eta bestalde baita ere, kanpoko eragileekin ere kolaboratzen dugu, adibidez, Wikipedia euskarazekin. Hor badago ikusgela deitzen den proiektu bat, eta bertan lanbide heziketarako materialak sortzen dituzte. Orduan, guk laguntzen dugu gidoiak egiten eta bideoak egiten, eta iaz 8 ekonomia eta enpresa eta ekimen sortzailerako, administrazio eta finantzetarako 8 bideo elkarlanean sortu genituen. Orduan, baita aipatu behar da, sortzen dugun materiala, webgune hauek denak direla irekiak, eta, askotan, bai edozeinentzako izan dituzkela baliagarriak, esplikatzen duguna adibide bat jartzearen, IRPFA edo beza nola dakoa den, edo nola funtzionatzen duen, eta jakintza orokor bezala ere, balio lezake. Bai, lanbide heziketaz gaindi, norbaiti interesatzen baldin bazaizkio, hor ditu webgune hauek,
eta ikusi dezake materiala eta erabili dezake. Oso ondo, Latz. Bueno, enpresarian telebista, batez ere, agian enpresendako kanal bat izan nahi du, ezta? Ez dakit, enpresak edo lantokiek edo zuen proiektuetan parte hartu nahi izan ez gero, zein bide jarraitu dezakete? Bai, bidea da, aukera bat baino gehiago dituzte. Batetik aipatu duten baliabide helduta, jakinbai.eusen badituzte baliabideak hiztegia berau, euskerazko hiztegiak badituzte bertan eta terminologia asko lanerako erabili dezakete eta ziur lortuko dutela beraien arloko hiztegiko termino desenteren bilaketarako aukera. Eta gero bestalde, izango lukete, duala euskeraz egitera edo eskaintzera edo animatzen baldin badira, baita ere, hor hainbat baliabide izango dituzte. Horietako batzuk azpimarratu nahi dituzte, eta da marka. Noizbait ere, beraien enpresan aukera hori eman baldin bada, beraien nahiko genukena da errekonozitu eta ikusgarria izan dadila enpresa horrek ematen duen zerbitzu hori. Ze hori ere egiten du eta hori gizarteari eskaintzen dio, Lanbide Heziketako ikasle hau eskaintzen die. Orduan, marka bat sortuta dago, LH duala euskeraz, eta marka erabili dezatela beraien publizidade edo egiten duten zerbaiten onespen modura. Eta marka hori webgunearetik deskargatu dezakete, eta beraien euskarrietan, webguneetan, eta erabili. Gero badaukagu lhdualaeuskeraz.eus webgune horretan gira bat, eta gira horretan ere enpresa hauek eman dezakete izena. Noizbait LH duala euskeraz bertan egin baldin bada, izena argitaratuko genuke, beraien izena gira horretan. Eta denen eskura edo eskuragarri edo ikusgarri jarriko genuke. Jartzen dugu, baimena ematen baldin badigute. Eta norbaitek, esaten baldin badu elkarrizketa honen ondoren da zer egin behar dut duala euskeraz izan dadin. Instruktore euskalduna jarri, zuenera enpresa egonaldia egitera doan ikasleari. Eta horixe da beharrezko baldintza. Eta, norbaitek informazio gehiago nahiko balu, lhduala.eus webgune horretan ditu gira bat, hor agertzen da, zer dan, LH duala euskeraz, ze onura dakartzan, eta gira batean. Baita ere daude bi infografia, prozedura bat jarraitu behar delako, duala euskeraz egiteko enpresan, infografia horietan, saiatu gara modu eskematiko batean, prozedura hori azaltzen, zer egin behar da momentu bakoitzan, eta euskarari noiz erreparatu behar zaion azaldu dugu. Eta, gero, praktika honen bideo batzuk ere baditugu, bai? Esan behar da, batzutan, erakundetatik ere bultzatzen dela duala euskeraz aldundietatik bereziki, hiru aldundiekin lanean gaude, baita ere udal batzuekin ere harremanetan gaude, eta, praktika horiek bideoetan jasota daude. Ikusteko, beste leku batzutan zer egin den, eta norbaitek ikusi nahiko balitu, dena webgunean dago. Eta nola ez, esan behar da, lanekirekin jartzeko harremanetan, baliabideren bat, edo zerbait galderak, edo horretarako gaudelako. Lanekiko telefonora deitu, edo idatzi, eta jarri nerekin harremanetan, eta bideratuko dugu dena, eta horretarako gaude, eta animatu, euskeraz, Lanbide Heziketa eta lan mundua euskeraz aritzera, enpresak eta baita ere, gonbidatzen ditugu duala euskeraz egin dezaten instruktore euskaldunak beraien enpresan bilatzera. Mila esker Latz, azalpen guztiengatik. Eskerrik asko zuei gonbidatzeagatik, eta nahi dezuen arte. Hurrengora arte. Eta mila esker zuei ere ikusentzuleoi horregoteagatik eta enpresarian telebistaren hurrengo saioan elkartuko gara. Ondo izan.